Altxatu Maitane, Leire eta Irune. Zu, Maitane, euskaraz ongi moldatzen ez den emakumea zara. Zuek, Irune eta Leire, ikastola bateko ikasleak zarete, eta Maitaneri lagundu nahi diozue. Zu, Maitane, euskaraz ongi moldatzen ez den emakumea zara. Zuek, Irune eta Leire, ikastola bateko ikasleak zarete, eta Maitaneri lagundu nahi diozue. Egunon, chicos, chicas, klaseak